Ekonomia eta enplegua suspertzea da EAJak eta PSek adostu duten akordio berriaren helburua. Bi alderdiek enplegu funts bat sortu eta renove planak zabaltzea adostu dute. Dena dela, beste akordio orokorrago bat ixteko bidean daudela adierazi dute. Europa Press berri agentziak PSeko iturriak aipatuta argitaratu duenez, ekonomia eta enplegua suspertzeko akordio batera heldu dira EAJ eta PSE. Momentuz, langabezia tasa handiena duten herrietan, langabeak eta gazteak kontratatzeko funts bat sortzea hitzartu dute. Zerga erreformaren bidez eskuratzea espero duten irabazien 50% gora funts horretara bideratu nahi dute. Gastu sozialaren arloan eta Europa Press berri agentziak adierazi duenez, PSek beharrezkotzat jo du hezkuntzan, zerbitzu sozialetan eta kalitatean murrizketarik ez egitea. Eta hortaz, aurrekontu berria 2012ko aurrekontuaren parekoa izango da. Dena dela eta itsaso atutxa EAJko ordezkariak azaldu duenez, bestelako akordio batzuk oraindik ere mahai gainean daude. Hala ere, gauzak asko aurreratu direla esan du itsaso atutxak.